nagusi Xabierrek komentatu duen bezalaxe, landu nahi izan ditut. Lehenik eta behin da beldurra. Hau da, mamuak sortzen baldin badira, sortzen baldin baditugu, beldurrak ditugulako da, beldur hoietatik sortzen dira, bai? Baina gero badago emaitza edo ondorio bat, beldurrak dakar mamua eta mamuak sortzen digualako ezinegon bat edo eta ziurtasun gabezia. Eta batez ere ziurtasun gabeziaren kontzeptu hau landu nahi izan dut, batez ere luzeak diren ipuinetan. Eta horretarako, badago emakumeen belaunaldi ezberdinetako pertsonaiengan sartu dut ziurgabetasun horrek hori nola sortzen den, nola kudeatzen duten edo kudeatzen ez duten eta euren gain ze eragin dagoen. Eta horretan nahikotxo saiatu naiz. Horra gertzen da adibidez, amona izateko bidean dagoen amaren zalantzak, horra gertzen da baita ere etxe saldatu behar duen emakumearen atzera begirakak, momentukoak eta gerokoak zer izango ote diren, edo badago baita ere haurdun dagoen neska edo alaba gaztearen gora berak, bai? Hau da, belaunaldi ezberdinetako emakumeen artean eragin hori erakutsi nahi izan dut. Hala ere, edo bestalde, mamuak badira baita ere itzalean utzi, galdu, ahaztu ditugun gertaerak, hitzak, erantzun gabeko istorioak eta horiek ere denboran bueltatu egiten zaizkigu. Orduan, horiek ere badaude tartean, bai? Eta horietan saiatu naiz baita ere, pixka bat edo ziaro esango nuke garratzak diren gai batzuk azaleratzen. Adibidez, bere buruaz beste egiten duen emakume baten istoriotxo labur badago. Badago baita ere etakideen heriotzaren arrazoi edo arrazoi ezaren inguruko halako galdera bat. Badago bortxaketa garratz bat, ipuin luzeetako batian bortxaketa bat gertatzen da, eta inkluso bortxatua izan ondoren emakumeak dituen zalantzak agertzen dira, horiek nola kudeatzen dituen edo kudeatzeari uzten dion, eta badago baita ere umeekiko tratu txarraren ondorioz gertatzen den ipuin bat naiz eta bukaeraneko xelebra xamarra daukan. Umore puntutxo bat edo beste ere sartzen saiatu naiz normalian gaiak sakon xamarrak direlako. Eta 13 ipuin dira. 13 zenbakiaren zergatia ere uste dut beste mamu badala, zeren eta askorentzako sorte txarra erakusten duelako edo sorte txarraren adierazgarri delako. Eta nik uste dut, 13 zenbaki oso gogorra dela eta esanguratsua. Ez dakit Jesusek 12 dizipulu izan zituen eta berarekin 13 ziren. Arturo erregearen mahai borobilean 12 zaldun zituen eta azkenean biltzen zirenean 13 ziren. Musikara jota ere, eskala musikalak 8 nota ditu, baina sostenido jartzen badizkiegu 13 dira. Eta maien kulturan ere 13 zenbaki sakratua zen, ezta. Orduan nahi izan dut pixka bat, zenbakien inguruan ere mamutxorik baldin badago, hoiei katea jarri. Azkenian dira 6 ipuin luze, ipuin luzetan saiatu naiz beldurraren eta ziurtasun gabeziaren gaia batez ere lantzen eta sakontzen, eta gero daude 7 ipuin labur. Hor ez dago sakontasunik, baizik eta mamuaren agerpena. Orduan irakurlearen baitan gelditzen da, hausnarketarako gelditzen zaion puntu hori, horrekin gelditzea, berriro sakontzea, hausnarrean jarraitzea eta bar. Ipuin laburrek, nire ustetan lortu nahi izan dudana da baita ere, halako oreka bat danak ipuin dentsuak edo izan beharrean, oreka hori apurtzen eta baita ere tematika ezberdinak erakusten.